Sasorik onenean, eta pelotari bat ondoen ibilizkero, hilean zema dolar ratarik esan. Bueno, hori sasorik onen nine, zigur sasorik txar nine gehien, ze urtik etare kontratorik onena firma gozu, eta txartu den zabi zigur. Baina, bueno, nik esango neuke, pelota jentzako sasorik onena orokorri izen dela, horre frontoiek temporada doblik hasi zinin, 74 eta sortzire, horron zin 12 urte, karo, lehenengo zin bostile bete, baina gero, horre diru bat aurreratzen zen duen, baina gero beste 6 bete. Edo Barcelona, edo Zaragozan egon, da, nahi jokatzen egon, zeure potzikotik, zeure supervivientzize, eta gane jokatzen hon, bizen duen apurra manteniuteko, baina hor ja doble temporada hasi zinin, nubito soldatarik onak izan dizela, hortxe 6-7 mila dolarko soldatak, da gero, boletu aparte. Da, nik azkanen gaurtik Hartforden, izen zin, behatzi 10 mila dolarko soldatak, hilero. Hori da garbie? Ez, hori beti zikine. Hori beti, berane... Da zenbek entzen zuen? Beran horre zizaz. Segun, zematak ez jaidu bazik egin entzen zuen. Baina gero horre... Euneko zenbat? Niri gurken duzten, 30 bat edo. Baina, karo, gero zeunkezan, zuk kotxe bat finanziatu bat zeunken, etxe bat finanziatu bat zeunken, zeure zestan, zeure bierreko erremitizalez, zeure zestan balizue, horrek deskonte hori, desgrabo hori izan duzen. Desgrabau. Eta orduan bat ortatzen bueltan, honen beste kentzen batzuen, kentzen batzuen, $35,000 kentzen batzuen, igur $15,000 bueltau. Horregatik. Zestak, ez dakiz zer, $15,000 bueltau, gastu kondilako. Da, Bridgeporten, ordu jokatzen genuen 6 hilabete. Baina 6 hilabete, bederatzi funtzio, astero. Temporada gogorra, baina diru nahi debazte zan. Horrek 3 egunek aparte pagetazko izan. Da igur, 3.000 eta honek garbizik izan zine, 3.500 sueldu bat zeunken, gero beste erdizie, hori, gero motetzuen bono bat jugadinabe bai. Eta diru nahi debazte zan. Baina maitzen temporadie, ilota.